Bale, miren, tanik egin nahi dotu ja bukatzen juteko pixkat galdera bat, ze hasieran aipatu dugu zaintzari buruz asko hitz egiten dela, eta hitz egin daiteke mila ikuspegi ezberdinetatik, ez? Baina, galdetu nahiko nautzun adiez, ze ezberdintasun topatzen dozunzuk, edo ze ezberdintasun ikusten dozun gai hau feminismotik lantzen danin, edo beste ikuspegi batzutatik egiten danin, ez? Zuri feminismuk ze heldu leku emotutzu honi begiratzerako orduan? Bueno, nik uste, nahi nire bizitzan feminismoak ematik heldu lekua ja gauza guztitarako, orduan iruditzen zait zaintzaren alorrari ere derrigor begiratu behar zaiola ikuspegi feministatik, ze bestela galtzen du, hola, labur-laburrean bestela galtzen du lako potentzial eraldatzaile guztia. Nik uste dut, bueno, mugimendu feministari esker lortu degula eremu pribatuan guztiz etxetan zokoratuta zegone hori, ez, kalera irtetzea, eta, bueno, ba, greba feminista orokor badakagu hemendik gutxira, pentsa ezina zan hori oraindela urte batzuk, ez, eta uste hori dela... Edo, ondala urte bueno, batzuk egin zaintza greba, ez? 2018, bai, 2018, 2019, bai, uste, bueno, ba, hori izan dela, bueno, lehenengo ekarpen, bueno, ba, oso garrantzitsua esango nuke. Uste, mugimendu feministak eskaintzen digula ere, zaintzak ulertzeko modu, bueno, asko, ez dagoelako definizio bat, eta horrez gaude guztiz ados, edo ikuspegi ezberdinetatik aigea feministok gerturatzen zaintzara, baina uste dut nahiko kontzeptzio zabaletik atenditzen degula, ez dala bakarrik mendekotasuna aitortua duten pertsona horiei ez eskaini beharreko arreta, baizik eta hori baino askoz gehiago dala. Eta nik uste dut, bueno, guri gertatzen nahi zaigu, ez, prozesu, herrietako prozesuetan dabar, nahiz eta bueno, ba, igual egoera urgente batzuk atenditzen saiatu, ba badakigula hori dagola konektatuta aldaketa sakonago batekin, eta nik uste hori dala bestegako importante bat. Aipatu dugu orain dela gutxi, baina alde ustel hori edo ustelkeriaz jositako hori guztia azaleratzen dula, eta hori ez du egiten administrazio publikoak, eta oso modu, bueno, hau txikiarekin, ez, esaten da feminizatuak daudela zaintzak, baina ez ditu hor, ez, bueno, ba, izkutatzen dian errealidade eta zapalkuntza horiek danak, bueno, azaleratzen orduan, bueno, nik uste mugimendu feministak nahiz eta zaintza erdigunean, edo, bueno, hori aldarrikatu, ba oso kontziente dela ezin ditugula erromantizatu, eta nolabait, bueno, ba, suposatzeuen karga eta zapalkuntza geruza horiek danak, ba, azpimarratzen ditula. Baita ez bakarrik igual kanpora begira, ez? Ekartzen dutxula errealitate horren, nik izango nahan, barnera begira bebe jaso egiten dutxula, bizi eta beste sostengu bat emone errealitate gordin horrei, ez? Egin handi baten ez da bakarrik datuetan gelditzen den hori, bizi esperientzia konkretuke jasotzen dutxula mugimendun bertan, ez? Ojo, eta guri adibidez horrek, bueno, niri behintzate ekarpena handia indit, ez? Jungeanean herrietara eta bueno, ba, diagnostikoak iten, edo da dana alakoa, ze garrantzitsua izan den, bueno, lehen lerroan dauden zaintzaile horiek entzutia. Ez, nik uste eta hori izan dela ariketa bat konektatzeko benetan, uf, hor dagoen, bueno, ba, ze gordina dan, zenbat zama da hon, ze bakardade da hon, zenbat ezintasun, zenbat gaitasun, eraberean, ez, gaitasun bizitzak sostengatzeko, zenbat indar, bueno, hori guztiarekin konektatzea, eta bueno, ba, hori ere, bueno, entzutea, ez, edo hori politizatea, ekintza hori politizatzea, ba, irutze zaidala mugimendu feministaren ekarpen bat ere. Bai, eta emoten da dela uzkeri bat, baina ez, zema bider juten garenin herritara gai hau lantzerako orduan, eta zaintzaile baten ahotza jasotzen dugunin, ez, ze esker honez agertzen den
entzute utzagatik, ez? Horrek niretzako bada termometro bat, esateko ze ondio zelako atzin gau esan gai honetan, gizarte mogun, ez? Nik esango da, mugimendu feminista zentzu horretan badoela pausu bat aurrera, baina ondio ze ba, ez entzunak, ez ikusisek dizen errealitate, emakume askoren errealitate. Bai, askotan jarri dugu harreta, ba eremu publikoan ez emakumeek egin dituzten ekintzekin edo eta nik uste zalantzari gabe jarri behar dala hor, baina oraindik oso gutxi entzun ditugula zaintzen, etxeko lanetan, lurran zaintzan, horiek danak entzuten eta usteet badalariketa bat, adibidez, administrazio publikoak askoz gehiago egin beharko lukena, ez? Da, guk hori ere aldarrikatzen dugu, ez? Zaintzaileekin hartu eman hori zuzenekoa izan behar dula. Lehen lerroan dauden hoiekin, ze bai. Badakigu emakume askok egiten dugun lan badala, baina badaude emakume batzuen bizitzak guztiz alboratuta, ez? Eta hori jaso dugu hola, bai, askoren aldetik. Ta nik uste dut ematen duen beste gauza bada, naiz eta zaintzak egon antolatuta toki baten eta momentu konkretu baten, ez? Eta oso aldakorra izan hori eta testuinguruaren arabera aldatu, nahi behintza feminismoak konektatzen hau ere, ba, pixka kate globalaren idea honekin edo ikuspegi transnazionalaren beharrarekin. Ez dela bakarrik hemen Euskal Herrian zaizegun gertatzen baizik eta hemen dakagun antolaketa honek nola eragiten duen beste territorio askotan eta beste herrialde batzutako emakume askoren bizitzetan. Eta, nik uste hori badala zeregin bat, zegia da lekututa daudela eta hemen aztertu behar ditugula eta hemen aldatzen saiatu, baina horrek impacto bat eukiko luke. Bai, eta gero adibidez niri mugimendu feministari buruz hitz egiten gabiltzan honetan, bai, aldarrikatzen da zaintza, bestelako zaintza eredu bat eta hor publiko komunitariotaz hitz egiten da, ez? Eta esango nuke publiko ulertzen dugula, baina komunitario horren zentzu askotan, ba, igual, ondio ez dauka ulain definituta edo bakoitzak edo ez bintzata doztuta esango nuke ez. Eta nire bauka zentzazenea adidez askotan horri buruz hitz egiten dugunin herrietan ez, ba, komunitario hori ulertzen dela, ba, herritarren sare bat osatzeana, zaintza. Bai, borondatean oinarritzen da, no, bolondrez talde bat. Bai, eta... Eta nik urruzte dut egon aldala, arriskoa handi bat, ez? Publiko komunitario esaten dugunin, barriro delegatzera komunitatean gain, igual erakundik hartzen ez daben ardura bat, eta komunitatean emakumeak hartzera. Zeria da, ez da behar guztion, eta gizoneskuk momentuz. Nik uste eta administrazio publikotik edo alderdi batzuetatik espreski, aidala sustatzen, komunitatearen beharra ikuspegi karitatiboaren karitatiboa guztiz den ikuspegi batetik, ez? Eta da hori bolondresak behar ditugu administrazio publikoak bere gain hartuko ez ditun ardura batzuk betetzeko. Eta uste mugimendu feministatik ez gehala hitz egiten ahi hortaz. Parte bat egon daiteke eta da esaten degulako askotan administrazio publikoa ez dela iritsiko bai, pertsona guztiak, dazkagun behar guztiak asetzera. Eta hori uste dut, nahiko argia dela, baina horrek ez dio kentzen administrazio publikoari dakan ardura, zaintza eskubide kolektiboa bermatzeko eta unibertsaltasun hori bermatzeko. Orduan, uste dut hori publikoarena, publiko komunitarioari buruz hitz egiten degunean, aigeala hitz egiten edo aigeala interpelatzen ere, ze publiko mota nahi degun, ez degulako nahi gaur egun dagon eredu hau, eta gobernatzeko dagon modu hau, etzaigulako gustatzen, ez? Eta behar degulako, beste eredu bat, ez? Parte hartzaileagoa eta irekiagoa, eta komunitateak ez eragiteko gaitasun askoz gehiago dakana, bereziki esango nuke, honik lotzen dut askotan, ez,
ba, administrazio publikoak eskaini behar ditula baliabideak, prozesu askatzaileak ere, ez, gauzatzeko komunitateak, herrigintzak, bueno, igual ditze, oin, beti egiten dugu komunitatearen bai. inguruan, baina, bueno, izan daiteke, ez dakit, elkarte egintzak, o egun sozialak, o, bai, bueno, bai, bai, bai. O dana alakoa. Eta hori, nik norabide horretan ulertzen dut sistema publiko komunitarioa. Neri egiten zait, asko sugerenteagoa, hitz egitea sistema publiko komunitario batez, sistema publiko batez baino, ez? Iruditzen zait hor, hibridazio horrek ematen bai. Iztigula asko zaukera gehiago. Bai, eta gero dago pribatua, hor da hola ja beste iratzar kafe oso bat horri buruz hitz egiteko. Bai, baina bueno, gai hau oso gatazkatsua izaten nahi da, edo bueno, ba, gatazkak sortze ditu epe motzean, ez, atenditu nahi ditugun urgentzi horiek, ba ez dialako haintxe errexak bermatzen ehun ekonomikoa, esango deu, bueno, enpresa pribatu igual aipatu gabe, baina ehun ekonomikoa gabe. Eta hor daude, ba bueno, pues, fundazio, elkarte, irabazi asmori gabeko bueno, enpresa edo kooperatiba, hain handi baten enpresa pribatu irabazi asmodunak. Eta hor dun hori, bueno, ba, negozioarena oso argi dakagu, baina beste ehun ekonomiko horrekin nola egin, zer utzi, ez, haien esku, zer publifikatu behar dan, edo nola publifikatu dezakegun, bueno, prozesu horiek nola izango dian, bueno, nik behintzatu haintz ez dakate oso argi, baina bada uste eta mugimendu feministan, bueno, ez tabiatu beharreko zerbait. Bai, eta nik horre uste dut, epe luzera eta epe motxeko ikuspegi horrek emoten da, bela, arnaza pixkatu ez da bai da honetan, ez, edo uki aldo zen kontra esan horretan, argi daukauna eta adostasun handixe daukauna dalako, ba, zaintzati negoziorik ez egiteana, ez, eta nik uste dut gero hori oinarri hartuta, ba, bestelako, ez, beste aukera batzuk zabaldu aldile hor, ehun ekonomiko horrek parte hartzeko igual, prozesu guzti honetan, baina beti marragorria hori izan da, ez? Bai, nik uste importantea dela ulertzea, bueno, eraldaketa prozesu hau edo iraultza hau, o deitu nahi dugun bezala, epe motzean atenditu behar ditugun urgentzi horiek atenditzeko, baina era berean balio dezagute bueno, balio alizatea, ba, etorkizun desiragarri horiek edo desio ditugun bizitza horiek eraikitzeko. Baita horri igual, ema ginen ez, pixkat zaintzaien bizi baldintzetan jartzen dugu begia, baita begure egun erokotasunin eman beharreko aldaketa guzti horretan, negozio horik ez banaketan, banaketa justo baten. Bai. Ba, igu hortan nahi geha pixkate herrietan, ez, ba, igual epe motzeko aldaketa horietan, bueno, jakinda, ba, ez degula, kriston iraultza egingo, baina, bueno, hortarako dakago mugimendu feminista indartxu bate herri hontan, eta, bueno, uste eta bia puntu oso, bueno, sendua jartzen nahi dela greba feminista orokorrarekin, azaroaren 30ean, ez aztu, eta gerora ba etorriko dan lanketa guztiarekin. Bueno, ta hau esan guk esateko daukaguna, apurtxu bat, hortik aurrera gu nahi bauzu ez jakin irakurri liburu. Hoxe, hemen dakazu. Motxu-motxa dela, eta hoxe, eskerrik asko, bestaldin zau esen hoi, iratzarreko hoi, txalapartako jentia argitaratzarren, eta ez dakitzu besterin nahi duzun gehitu. Eta zu, entzuteagatik, onean joritxe bat zeate behintzat, ba, lanea rain dezuek.